gombite egingo dugu dakizuen ez aurten, programan, Euskararen eguna ospatuko da, eta bueno, Euskararen egunean, bai, goizan egongo dira hemen Euskara horrea, eta lakuntza kantuz erakitik ziniko da, ondoren bazkari horiko egongo da, eta gero arratsaldean flashmoba egingo da, bai? Orduan orain, momentu batean, bueno, ba, aurkeztuko dugu flashmobaren abestia izango dena, bai? Eta bueno, ez dakit, jarriko dugu orain, momentu batean, eta gero ere bai, bueno, buru handien artean, aurten ere beste buru handi berriak etorriko zaigu, Mariziper da, Euskararen pertsonajea, eta agertuko da orain, bai, jantzia dela buru handiarekin. Eta orain, pues, ez zer, animatzen zaituzte, flashmobaren abestia entzutera, eta gogoran da utzutera zartzeko, pues, dantzatzera, bai?
eskola.